Eta hogi ezelan egiten eban amak? Ogie, lehenengo gari ikarri bezit izan, badakizu galburue. Zera, gari badakitzu zelango garautxo beziten da, berrotara, iti horien molidu io. Io. Gero inbiazit izan urune, dana iota pareta zan, eta eralgi esaten da. Klaro, ganeko azala lotuten da zai esaten zen. Ganaduri domoteko, eta gero urinin fintxuana, bai uste zan beste leku betera. Eta, klaro, urune, zakubeten sartzean zan, eroate zan etxera errotatik, astoagaz, eta euliten hauni, eta gero aspiria esaten daulan, mueble bat egoten zan, aspiria ez da ikusi gozu. Bai. Ite zan honantxe urune botaten, segun tamainue, eta ure berotu, gero lebaduria izite zan, ez dakin izelan iten da hori lebaduria, hori garrastu iten da, como un agrio. Orduan esan gauzerik botaten ipini diten ferment daudien da holango guzerik. Hasi zitezan, ite zindun hogitik urrungo asterarte, kikeratxo baten itxia, honan, bolatxo bat. Geroa ureri iten jakon, urrundun erdien, dana ezein. Eta geroare gazuren gaztu bat ezintzen orea esaten da, bueltaka eskugaz, boinbibi iten dugu eskugaz gauzek. Landute, lodi txoin diten, eta gero igurdi holan itezan, da gero dune botaten zintzen atzera, ogitxo atera arte, ogie holango alenango itezan bastante, eta purtsu baten euki itezan. Da gero aukit izan orduen, fermentetabuen orduen, itezan astindu. Da gero satitxoak iten zirean, ogi handia inguru guzu handia ba. Sartzean zan alabea prestekote zan orduen, eta egote zan ordu erdi edo ordu lauren edo ordu bet, segun